Kristinenean urtaro bakoitzean erakusketa bat antolatzen dugu. Ekainaren 27an udako erakusketa inauguratuko dugu. Hazi hegalariak izenekoa Maria Cueto artistarena. Haziekin egindako erakusketa eder bat, bisualki oso ederra da, oso minimalista, baina oso detaile politak ditu. Haziekin lotuta dago, haziek gordetzen dituzten sekretuen inguruan hausnarketa bat egin, ez? Haziak hazi direnean oso txikiak dira, baina barruan istorio bat dute gordeta eta denboraren poderioz, horretatik elikagai bat, landare bat, lore bat aterako da. Bideo horretatik abiatuta hausnarketa espositibo bat egin du. Aurri lotuta hainbat jarduera paralelo izango ditu. Bisita gidatu horiek, autorea bera, Maria bera egongo da bisita gidatu hauetan. Beste jarduera paralelo batzuk izango dira emanaldi musikatu batzuk, haziak eta landareak eta oinarri hartuta dira 3 egongo dira uda osoan zehar, eta mahai inguru edo hitzaldi moduko bat baita ere.